Indotxina Asia hego-ekialdean dagoen penintsula da. Eremu bero eta ezean egonik, biodibertsitate handiko eremua da, eta aniztasun horri estuki lotuta bizi izan dira mendeetan bertako kulturak. Indotxinako penintsula 3 estatuk osatzen dute besteak beste: Vietnamek, Laosek eta Kanbodiak. Klase sozialez osatutako kulturen garapenean gatazkak etengabeak direnez, Indotxina ez da salbuespen bat izan. 19. mendetik kolonizazio frantsesaren menpe egon eta 20. mendean 2 askapen gerra nagusi gertatu ziren estatu horietan. 1945ko abuztuko altxamenduen bidez, Vietnamgo komunistek boterea hartu eta Ho Chi Minh buruzagiak independentzia aldarrikatu eta erreforma demokratiko eta ekonomikoak abiatu zituen. Frantsesek egoera onartu ez eta vietnamdarrek haien kontrako erresistentzia hasi zuten, Indotxinako lehen gerra. Altxamendu horrek domino efektuaz Laos eta Kanbodian ere insurrekzioa eta independentziaren aldarrikapena eragin zituen. Frantsesek gatazkan estatu batuen diru eta material laguntza garrantzitsua izan zuten. 1954ean, Frantziak bere porrota onartu behar izan zuen Ginebrako konferentzian, eta Vietnam, Laos eta Kanbodiak independentzia lortu zuten. Vietnam banatuta geratu zen behin-behinean, baina 2 urtetara egin asmo ziren hauteskundetan iparraldea eta hegoaldea batzeko aukera utzi zen. Nekazariak populazioaren gehiengoa ziren, eta askapen nazionalaz gain, askapen sozialaren goze ziren. Iparraldean gobernu komunista ezarri zen, eta lurjabe gutxi batzuen eskuetan zeuden lurrak nekazarien artean banatu ziren. Bitartean, hegoaldean oraindik ere klase erlazio feudalak zeuden. Gerra hotzaren testuinguruan, Estatu Batuak eta Vietnam hegoaldeko gobernuen kontrola zuten burgesia eta aristokraziari ez zitzaien Vietnamgo batasuna interesatzen. Hegoaldea komunismoaren orbitara batuko litzatekeelako. 5 kontinenteen azaleraren laurdena herrialde komunistek osatzen zuten garaian, berebiziko garrantzia zuen kapitalismoaren kudeatzaileentzat zabalkunde hori gelditzeak. Ondorioa sinplea izan zen. Ginebrako bakean hitzartutakoaren kontrara hauteskundeak ez ziren burutu, eta Vietnam iparraldea indarrez lortzen saiatu zen bozketa bidez galarazitakoa, hegoaldearen kontrola eskuratzeko ahaleginari ekinez. Hori galarazteko hegoaldearen ofentsibarekin Indotxinako 2. gerra hasi zen. Gurean Vietnamgo gerra bezala ezagutzen dena alegia. 1964tik aurrera, Estatu Batuen eskuhartze masiboa izango zuen gatazka belikoa. Gerra gupidagabea.
4 milioi vietnamdarren heriotza ekarri zuena. Gudu patriarkala. Milaka emakumeren bortxaketa eta torturen bidez aurrera eraman zena. Interes gatazka. Ideologikoa baina teknikak lagundua. Arma kimikoak erabiliz pertsonak mutilatu eta habitat naturalak suntsituko zituena. Indotxinako gerra. Nazio zapalkuntzaren askapen prozesu desesperatua. Nazio zapalkuntza. Gerra hotzaren isla. Gerra hotza. Klase gatazken tentsio instituzionalizatua eta klase borroken espresio geografikoa. 1975ean, Vietnam hegoaldeko gobernuak galdu zuen gerra, eta Estatu Batuen lehen porrot militarrura telebistan erakutsi zen lehenekoz. Vietnam iparraldeko komunistek herrialdea batu eta estatu sozialista eredua ezarri zuten. 30 urte iraun zituen askapen prozesu horren baitan berebiziko garrantzia izan zuen auzi nazional eta sozialaren uztartzeak. Gerra iraultzailea beraz, 2 etapetan garatu zen. Lehen gerraz, askapen nazionala lortu zen, eta bigarrena, askapen soziala herrialde osora zabaltzearen aldekoa izan zen. Vietnamdarren borroka hura Euskal Herriko eta munduko 11 txokotako iraultzaileen inspirazio iturri bihurtu zen. Ahí pudiera comenzar aquello que el Che Guevara dijo, un Vietnam, 2 Vietnam, 3 Vietnam en América Latina. No estamos dispuestos a permanecer con los brazos cruzados viendo cómo el imperio y una oligarquía apátrida echa abajo un pueblo. Askapen gerrek ekarritako eredu sozialistak baina ez zuen askorik iraun. Vietnam liberalismorantz abiatu baitzen 80ko hamarkada amaieran. Ondoren, hazkunde ekonomiko baten murgildu zen eta hasten zioan klase ertaina mendebaldeko kontsumo patroiak bereganatzen hasi zen. 21. mendearen 2. hamarkadarako barne produktu gordinaren bieren ekoizle pribatuen esku zeuden nominalki komunista zen herrialdean. Laosen kasua Vietnamen antzekoa da. Historian bomba gehien bota diren lurraldea da. Vietnamgo gerra deiturikoa Vietnamera bakarrik mugatu ez zen adierazle. Gobernu komunista ezarri zen 1975ean. Urte batzuetara baina, ekonomia liberalizatzen hasi zen. Kanbodian gertatutako historia berriz ezberdina da. Bigarren gerra amaitzear zela, 1975ean iraultza eman zen Indotxinako 3. herrialde horretan. Marx eta Leninen izenean estatuaren boterea lortu zuten Khmer gorriek bat-bateko aldaketa azkar eta erradikalak jarri zituzten martxan. Hiriak kolono, klase altu eta ertainaren espazio zirenez hustu egin zituzten. Merkatua eta dirua abolitu eta nekazal guneak berrantolatu zituzten, lan esparru bilakatuz. Jabetza pribatua desegin zuten eta erlijioak eta kanpoko hizkuntzak debekatu zituzten. Eskolak bertan bera geratu ziren
herrialdearen mugak itxi eta egutegia 0. urtetik hasi zuten. 4 urtera, Vietnamgo armada bertara sartu eta prozesua eten bitartean, Kanbodiako biztanleen 5 hiltzen behintzat, erailketak, gosea edo gaixotasunen ondorioz. Utopiara iristeko biderik azkarrena hartu zuen Kanbodiak, utopiatik urruntzeko modurik azkarrenean. Elite baten autoritarismoaren bidez. Eta Indotxinako gatazka armatuaren amaiera ondorengo kapitalismoaren itzulerarekin lotuta egonik, badago bertako geologiarekin eta ekosistemekin, ekonomiarekin eta munduaren teknifikazioarekin erlazionatutako eta alde batera utziezinezko fenomeno berri bat. Bake internazional eta sozialaren garaiak ekarri duen kolonizazio forma berri bat. Turismoa. Gaur egun uste dut Bilboko gazte batentzat garazi baino hurbilago dagoela Londres, eta Ryanerren gizartean edo jendartean edo aroan gaude. Ni behin Iturriagari uste dut entzuniola afaloste batean, eta gogoan markatu ninduen, eta esaten zuen bere ustez lehenagokoak edo antzinako belaunaldikoak edo demagun nire aita edo ama gehiago zela zuhaitz jendea erroei lotuagoa zegoena, eta oraingoak, haien aurrak gu edo nire arreba edo, gehiago haize jendea. Eta pixka metafora horrek ze pentsatu eman zian, eta uste dut baduela horrek egiatik zerbait, eta orain haizezkoagoa gara eta mundura zabalduago bizi gara, baina geure herria berbada ez dugu hainbeste erroetatik ezagutzen. Eta hor uste dut trinkotasun pixka bat galtzen ari garela. Hasiera batean, Indotxinan ekosistema naturala bakarri zeuden, eta denboraz, kulturek bere lautada eta mendiak, baso eta uharteak kolonizatu zituzten. Gaur egun baina, beste geruza baten presentzia gehitu behar zaio bertako errealitateari. Turismoarena. Ez da berria. Erakunde internazionalek 1960ko hamarkadatik aurrera bultzatu zuten turismoa mundu mailan, hazkunde ekonomiko eta garapen modu bezala. Baina bere sustraiak 20. mende hasierako sozialdemokrazian daude. Langile borrokek ekarri zuten asti libre eta oporraldi ordainduetan. Gaur egun turismoa munduko industria handiena bihurtu ez bada, handienetarikoen artean kokatzen da gutxienez. Vietnamek mundu mailako ekonomian parte hartzen duen heinean, bere esportazioak gora doaz urtetik urtera, baita turisten inportazioa ere. Turistak alde guztietan, gandorra tente edukitzea nahi dutenak. Hegoa sare sozialetan puztuko dutenak. Sobietar batasun ohitik etorri eta iraultzan interes askorik ez dutenak. Tatuaje eta piercingak merke egitea nahi dituztenak. Eta nola ez, azal zuriko ezker abertzaleko turistak. Turistak Vietnam nolako den ikusi nahi du, baina berandu dabil. Turismoak jada aldatu egin du Vietnam. Turismoa lurraldearen transformatzaile handia baita. Kolono, esplotatzaile, soldadu, misiolari eta antropologoen urteetako aurretiko biziten jarraipen gisa agertu da turista. Aldaketa sozialen katalizatzaile oharkabea. Turismoa egungo eredu ekonomikoaren materializazioa da. Merkatuen dinamiken parte. Konfigurazio espazial bezala, kulturaren ekoizpena eta kontsumoa. Turismoa espazioak, esanahiak eta esperientziak sortzen dituen industria da.
toki eta kulturen merkantilizazioa dakarren indar sozioekonomikoa. Ekoizpen horri loturiko erlazio eta ondorioak eskala lokalean azaleratu, baina prozesu globalek definitzen dituzte. Vietnamen eduki historikoak paisajistikoekin batera, turismorako ekoizpenaren balio material eta simboliko garrantzitsuenak dira. Indotxinako gerrak zein askapen nazional eta soziala gida turistikoetan presente daude. Dena dela, vietnamdarrek askapen soziala lortu dutela esatea agian lartxo bada ere, argi dago askapen soziala helburu zuen prozesu baten emaitza direla herrialdeko 11 txokotan non nahi ikus daitezken simbolo iraultzaileak. Errusiako iraultzaren ondoren zabaldu ziren mailua eta igitaia ere haraino iritsi dira, nekazarien eta soldatapeko langileen batasunaren ikur gisa. Turistari berdin zaio zeinek irabazi edo galdu zuen gerra. Bera irabazleen bandoan sentitzen baita, Estatu Batuen kontrako jarrera izanagatik ere. Hau guztiagatik, turistaren kultur gozea azaleko diferentzietara mugatzen da. Heterosexualen ohitura ezberdinak, pijamen eta txixia parrastaden erakustaldiak, sua itzaltzeko aparatuen siglen koinzidentzia Partido Komunista Kolombiano klandestinoren siglekin, azal kolore ideala zuria izateagatik egunean zeharreko hondartza hutsak, siesten izaera publikoak, eta bestalde, nola ez, beste ohitura higieniko batzuk. Baina ezberdintasunetatik harago, munduaren prozesu homogeneizatzailean barneraturik antzeman daitezke, turistei atentzio askorik deitzen ez dieten ezaugarriak ere. Patriarkatuaren presentzia normala da, eta argi ikusten da. Eremu pribatua gurea baino publikoagoa baita. Bideojokoak langileen denbora pasa makinak dira. Animaliak preso daude kaioletan, ekonomian preso dauden gizakien dibertsiorako. Erlojuek ordua adierazteaz gain, estatu sozialaren inguruko informazioa ematen dute. Hil ondoren nolabait existitzen jarraituko dugula sinetsi nahi dute. Kirol lehiakorrek pantailen bidez herritarrak entretenitzen dituzte. Amodio erromantikoaren mitoa barruraino sartuta izanik berau antzesten saiatzen dira. Edertasunaren tiranian kirurgia kosmetikoaren zerbitzuak erabil ditzakete. Mugikorrak informazioa gerturatu eta ongi bizitzeko jakinduria urruntzen diete. Eskolek haurren garapen pertsonala eta potentziala moztu eta goitik berako diziplinaren gizarterako prestatzen dituzte. Eta guk lauburua bezala, beraiek esbastikak dituzte simbolotzat. Non haien gara izan, Veneziako plazan, Nueva Yorken belaguan, Harri krutzen eta pizan,
eta senyorito txuaguek euki dute Parisan, bakarka edo mazan, eta aurkeztu bazan, ere herritarroi eskein, zen zitzaigun txolo gizan, batzuk nahi zuten guk hortik zehar, joan nahi izan genezan. Aiziak estruktura soziala islatzen du. Turismoa kapitala da, akumulazio maila batean non exotikoaren ekoizpen bihurtu den. Bestalde, modu berean, industria honek baliabide estrategikoak kontrolatzeko beharra du. Eta ondorioz, botere erlazio asimetrikoen bidez, agente ezberdinak lurraldearen jabe egiten dira. Forma sozialak, jabetza sistemak, bizimoduak, praktika materialak eta subjektibitateak aldatuz. Guztia beti ere, industriaren kontrola bermatu eta bisitarien nahiak asebetetzeko. Enpresa pribatuaz gain, estatua ere turismoaren oinarrizko agentea da. Bere jardueraren bidez, proiektu hegemoniko eta modernizatzaileen gaineko erregulazio, bitartekaritza eta zuzendaritza lanak egiten baititu. Berak bultzatzen du turistifikazioa, turismoa sustatzeko estrategia territoriala. Turismoa posible izan dadin, esfera makroestrukturala, hau da, botere ekonomiko-politikoa, esfera mikrosozialarekin artikulatuta egon behar da, hots, bizi esperientzien esparruarekin. Eskala ezberdinen uztarketan, bere biziko garrantzia dute kultura herrikoituen instituzio burokratikoek, turismo ministerioek, turismo agentziek eta turismo bulegoek. Vietnam eta Laosko estatuen helburua da dibisak lortzea, lanpostuak sortzea eta ekonomia lokal eta erregionalak dinamizatzea besteak beste. Horretarako, ezinbestekoa da merkatu mundialean integratzea eta zabaltzea, ekonomiaren tertziarizazio eta ekosistema urbanoetako estetikaren kudeaketarekin batera. Dinamika horretan, diruak sexurik izan ez arren, kapitalak ugalkortasun tasa handia erakusten du. Behe Erdi Aroan kapitala eta estatuaren arteko ezkontzak kapitalismoa sortu zuen, eta bien arteko erlazio mutualistak ezinbesteko izaten jarraitzen du. Turismoaren kasua adibide garbia da. Apustu horrekin oso koherente, Vietnamgo izar horidun bandera nazionalak presentzia handia du herrialdearen txoko ezberdinetan, askapen nazionalaren sinbolo gisa edo. Bestalde, bandera nazionalaren omnipresentzia hori guztia, susmagarria ere suerta daiteke. Gauza bat ezkerreko nazionalismoa baita, internazionalista ezinbestean. Eta beste bat, nazionalismoa populazioaren sumisioa bermatzeko instrumentu bezala erabiltzea, munduko toki gehienetan gertatzen deneran. Ongiaren irudi inposatuak ofizialki existitzen dena erakusten du, eta askotan pertsona batengan kontzentratzen da, zeina kohesio totalitarioaren bermatzaile den. Vietnamen, Ho Chi Minhek betetzen du paper hori, instrumentalizatutako heroi nazional bezala. Gertaera guztiz arrunta da eduki akustu eta irudiekiko sentimenduak sortzearen prozesua.
eta zer esanik ez estatu sozialista deituriko horietan. Ho Chi Minh dena dela, pertsonalitateei kultua egitearen kontrakoa zen. Sozialismoak hori ez lukeela onartu behar uste baitzuen. Osabajoren irudia, alienatzearen traizioa, tradizio bihurtu da dagoeneko. Baina ze zentzu du jada simbologia sozialistak, konpainia pribatu handiek bere egin duten garai hauetan? C'est invraisemblable. Oh. C'est répugnant. Ça, c'est dégueulasse. Oui, mais qu'est-ce que tu veux? C'est notre époque, ça. Oh. Non, celle-là, à la rigueur, hein. Ça, c'est obscène, ça. Non, ça, tu vois, peut-être pour les barbus, mais pas pour moi. Ah, ça, non, tout de même. Fais voir. Non. À quoi bon? Pourquoi pas? Non. Mais si, mais laisse-moi voir. Tu as raison. Merkantilizazio prozesuan, erabilera balio bat duten ondasunak truke baliodun ere izatera pasatzen dira. Turismoaren merkatuan sartzeak zera dakar. Lehen paisaia bat ikusteak logika kualitatibo bat bazuen, orain, balore kuantitatibo baten logikan kokatzen da gertaera. Hau da, prezio bat du eta ordaindu egin behar da. Turismoa salgaien zirkulazioaren azpiproduktua da. Giza zirkulazioa kontsumotzat hartuta. Turismoa kultura batzuen praktika kultural erlatiboki berria da. Turismoak beste kulturak ikustea nahi ditu. Baina ikusteko kultura arrotzaren barnera sartu behar denez, ikustea nahi zuena aldatzen amaitzen du. Akzio hori ez baita neutrala. Turismoa bi kulturen arteko kontaktua da. Bi kultura ulertzen direnaren adierazlea. Ulermen hori, truke balioaren bidez ematen denez, ulermen merkantil hutsa da. Leku askotan, turismoaren eskuhartzea eta oroigarrien merkatuaren gandik izango ez balitz, tokiko artizautza eta zeinbait herrixka desagertuta egongo lirateke. Izan ere, turismoak tradizionala eta modernoaren dikotomia ekoizteko joera du. Tradizionala dena mantendu egin behar baita kontsumitu ahal izateko. Turismoaren merkatuan sartuz.
Suntsitzen ez diren errealitate tradizional horiek baina, folklore bezala bizirauten dute. Sortu ziren kulturatik irten eta kontsumoaren kulturan sartzen dira. Turismoaren gurpilean sortzen diren kulturen tradizioak turismoari esker mantentzen dira, baina jada ez dira sortu zituen kulturarenak, turismoarenak baizik. Modernitateak beste formula soziokulturalen gain izan duen garaipenaren adierazlea ez da mundu ez modernoaren desagerpena, baizik eta bere kontserbazio eta berreraikitze artifiziala jendarte modernoaren baitan, bizimodu aurre modernoen museizazioaren bidez. Hautespen naturalean gertatzen den antzera, kultura bateko praktiken dibertsitatetik ezaugarri batzuk bakarrik lortzen dute beraien ingurumen sozial berrira moldatu eta transmititzea. Turismoa presente dagoen merkatu librearen ekosistemak presio egin eta ezaugarri kulturalen desagertze, hautespen eta mutazioak jartzen ditu martxan. Prozesu honek bere biziko garrantzia dauka identitate etnikoetan, non tokiko gizataldeek turisten begiradapean ikuspuntu erromantiko eta exotizatu batetik barneratzen dituzten esanahiak. Honela, mendebaldeko klase ertain horien arabera sortzen eta handitzen da bestea edo besteen errepresentazioaren kontsumoaren eskaria. Eta horien bidez, klase ertain delakoak bere bizi estiloa eraikitzen du. Garai batean, norberaren erlazio eta posizio sozialaren oinarrian lanbidea bazegoen, gaur egun bizi estiloak ordezkatu du. Bizi estilo horren parte da, noski, turismoa. Beraz, espazioak salgai bihurtzean, bertan historikoki eta kulturalki eman diren erlazioak aldatu egiten dira. Beraien identitate, egunerokotasun edo sakratutasun zentzuak galduz, eta toki hori edo bertako eduki batzuk merkatu kulturalaren merkantzia izatera igaroz. Turismoa, espazio eta pertsonekin erlazionatutako irudi eta simboloen ekoizle industriala bada ere, berak bakarrik badauka izaera simboliko bat. Turismoa oksidentalizazioa, garapena eta modernizazioa lortzeko bide bezala ikusten da. Eta hain justu, esangura horiek dira munduko 11 txokotan jardun hori sustatu eta indartzen dutenak. Eredu liberalak dakarren salgaien etengabeko zabalkunde horren baitan baina, Vietnamen paradoxa handi bat atzeman daiteke. Merkantzien mundua gainditzeko sortu ziren ikurrak merkantzia bihurtu dira. Turistek bakarrik ez internazionalistek atentzio ematezikan. Han bai, jendiek sentitzik bere lurrekiko loture hori Pachamama, jende autentikue. Txito, zezaten nahi ez. Eta inu no. Osea, gauzua famatzea kontragoite, ia 4.000 kilometroa. Eta 4.000 kilometroan toki bateko Pachamama eta lurrarekiko lotura. Ahi ez famatzea. Izan degana, beste gauzat, txago turismo gizik guzik, obai, ni beti antropologo independentziat, ez? Antropologo bat, jutek universitate batetik gen, Amazoniako toki batea, jutek, ez? Eta ikusten, joño, eta ikertu itetxik, eta tribu hartako gaute egitea,
jendea bazio mundun antropologizaue. Batzuk antropologu ditu eta beste antropologizauek. Tribu hortakuk ez ditu etorriko Europako Unibertsitate, Ameriketako Unibertsitatea, simetria manteniu ez, ikustea aberzeitek. Oin ni ikusiko ire jenzeitekan. Eta ni jugun hau, nire zeakin, nire jaskeran, nire tribuko zean, karriko natxiek, unibertsitatea, eta ire despatxue, eta ire ordena horie, eta ire ofizinie, eta ire bulegue, eta roi hori, ez da ezagula gertatzen. Batzuk, mundu nerdiek, boteretzuek, ikertzetxik bestiek. Baina ikertuteko horiek etzagia ezerre ikertzali buruz. Horre kriston desberdintasun, asimetria zeak. Esket antzeko da. Turismun da asuntun. Turismu ezaletxe ordun, asimetri hori perpetua jaula. Bai. Perpetua jaula. Turismoa bere dinamika edakor eta erreproduktiboan dibertsifikatu da, eta bere influentziaren baitan espazio eta merkantilizazio forma ezberdinak barnebildu ditu. Hasiera batean turistek eguzkia, hondartza eta sexuaz disfrutatzeko ordaintzen bazuten, ondoren paisaia basatiak, eraikuntza historikoak eta beste talde kultural batzuekiko kontaktua izateko ordaintzen hasi ziren. Aurrekoak mantenduz, gaur egun pobrezia esperimentatzeko, bitxikeriak bizitzeko, bakarrik egoteko, arriskua simulatzeko eta arazo sozialen gaineko kuriositatea asetzeko ordaintzen dute. Zikintasuna, gaixotasuna, desnutrizioa. Honela, turismoak sentimentu sozialak antolatzeko gaitasuna erakusten du. Turismoaren zabalkunde honek, ezinbestean, lehiakortasuna areagotu duenez, espazio merkantzietako turistifikazioa intentsifikatu du, gero eta baliabide, simbolo eta balio gehiago instrumentalizatuz. Paisaiak, arkitektura, historia, kultura, pertsonak, zaporeak eta baita biodibertsitatea ere. Turismoarekiko desilusioak turismo eredu berriak sortu ditu. Ekoturismoaren aitzindariak eskala baxuko turismoa proposatzen dute, inpaktu gutxi izango duen eredua, ingurumen kontserbazioaren aldeko ideiak edo kulturen ezberdintasunekiko errespetua sentitzen duten turistak estimulatuz. Garapen eredu horrek funtsean diskurtso etiko-politiko konkretu bat erabiltzen du merkatu estrategia gisa, atzean kolonialismo forma berriak dauden bitartean. Lurraldeen jabetzen bidez, besteen errepresentazio naturalizatu eta esotikoen bidez, eta jarraibide organizatibo, bizi eredu eta botere erlazioen inposaketaren bidez. Ingurumen kutsadura eta degradazioa, lan produktiboen bazterketa, merkatuarekiko dependentzia, ezberdintasun sozialen handitzea eta ezagutza lokalen galera dira beste ondorio batzuk. Mila 1960ko hamarkadan, munduko kostaldetan hotelguneak eraikitzeak bertako biztanleen desplazamendua ekarri bazuen, gaur egun turismoaren hazkunde eta dibertsifikazioarekin espazio bat bera ere ez da libratzen joera horretatik. Himalaiako monje tibetarretatik Hego Afrikako biztanletaraino, edo Pakistan ondoko basamortuetako nomadetaraino. Ekoturismoaren sorrerak turismoaren jasangarritasunean laguntzen du. Hau da, turismoaren etengabeko erreprodukzio eta biziraupenean. Honela, nekazari, abeltzain edo arrantzale etnietako hainbat biztanle proiektu turistikoetan murgildu dira, eta turismo komunitarioa, etnoturismoa eta honelako turismo alternatiboak sortu dira. Guztiak beti ere eredu berdinaren baitan, ezberdintasunaren izenean, baina sakoneko logika mantenduz. Alternatiboak dira, beraiek saltzeko egiten den marketinga ezberdina delako. Hala eta guztiz ere, ingurumenarekin sentsibilizatuta egon edo ez,
turisten prozesioak ez dira soilik beste kulturak ikusteko izaten. Agroturismoek zein enoturismoaren alternatibek zerbait ezberdina eskaintzen dute. Musika festivaletara joaten direnak ere badaude, edo mendibilbideak eta eskaladak erakartzen dituztenak. Turismo humanitarioen aldekoak, eskiatzaileak, bigarren etxebizitzak dituztenen turismo erresidentziala, turismo etikoa edo arduratsua, geoturismoa, turismo gastronomikoa, autokarabanisten turismo sasinomada, turismo espirituala, turismo solidarioa, Erasmus turismoa edo turismo iraultzailea proiektu sozial eraldatzailetara. Euskal Herrian, adibidez, furgoneta kantitateen errekor mailetan aurkitzen gara. Historia osoan aurretik inoiz gertatu gabea. Turismoa desarrollismoaren ondorio eta kausa da. Ekonomiaren parte garrantzitsua eta beste hainbat azpiegitura suntsitzaileren logika berdintsuan txertatzen da. Konbustio motorra duten ibilgailu pribatuen diktadurak inguru urbanoa moldatzen duen bezala, supermerkatuak eta bere distribuzio industrien azken momentuko kontsumo ereduak ere badute beraien eragina hiri eta herrien estrukturan. Turismoare ez denez indar urbanizatzaile izatetik libratzen, hiriaren museifikazioa gauzatzeko eraikin deigarriak, kale peatonalak eta monumentu historikoak eraiki eta mantentzen dira. Ekosistema urbanoa eremu ezberdinetan espezializatzen da, askotan alde zaharrak bihurtuz ekonomiaren ardatz berriak. Ekosistema urbanoek parken bidez natura zatitxoak behar dituzten bezala, herritarrei erabilera balio bat ematen dietenak, ekosistema naturalek ere merkatu zatitxoak behar dituzte. Turistei truke balioen bidezko kontsumoa ematen dietenak. Hori guztia dela eta, turismoak badauka nolabaiteko konnotazio negatibo bat. Horregatik, hainbat turistek ezeztatu egiten dute beraien turista izaera, bidaiariak direla esanez, eta giza psikologiak batzuetan erakusten duen autokritika ezaren eta kontzientzia lasaitu beharraren joerak beste behin ere erakutsiz. Turista alternatiboak turismo tradizionala kritikatzen du. Hau da, turismoaren kontsumoarekin sartu gabe, kontsumoaren nolakotasuna da bere kritiken helburu. Hala ere, turismo gune masifikatuetatik ihes egiten duten bidaiari horiek turista guztien abangoardia dira. Beraiek dira lehenak toki autentikoak bizitatzen, eta berauei esker hasten dira irikitzen gero eta turista gehiago erakarriko dituzten merkatu berriak. Abangoardia leninistaren kontrara, lehen lerroan daudenak kexatu egiten dira ondoren doazen masak beraien atzetik joan izanagatik. Ezkerreko turisten turismo leninismoa beraz, bere horretan kontraesankorra da. Paradoxetan paradoxa baina zera da. Turistei turista gustatu ezarren, askotan turistak turisten bizten eta entretenimenduaren parte bihurtzen direla. Ideologien eta sistema sozialen historia bukatutzat eman den eta ezagutza teknikoa, objektiboa eta empirikoa den gizartean, turista guztiz baldintzatuta dago bere oinarri materiala zein den hausnartzeko duen gaitasun eta gogo faltagatik. Honela, propaganda komunistak bere espazioa lasai asko konparti dezake Coca-Colaren publizitatearekin batera.
Turismoaren inguruko ideiarik iraultzaiena ez da ideia turistiko bat. Ez da teknologikoa, ekologikoa edo estetikoa ere. Baizik eta giza desplazamentuak langile batzarrek erabakitako behar eta nahien arabera kudeatzea. Klase baxuaren bizi baldintzen eskuhartze zuzenaren ondorioz egina. Hori ez da posible izango bizi ditugun baldintzen osotasuna aldatu gabe. Historiaren eta gure potentzial individual eta kolektiboaren gaineko kontrola modu horizontalean hartuz. Energia kontsumoaren beherakadak eta hazkunde ekonomiko infinituaren ezinezkotasunak desglobalizazioa ekartzen duenean, turismoak patu berbera izango du. Mundu mailako turismoa ez da betirako gurera etorri. Anekdota historiko bezala ikusiko da etorkizunean. Benetako ekoturismoa, turismoaren desagerpenarekin batera etorriko da. Cálzame las alpargatas, dame la boina, dame el fusil, que voy a matar más guiris, que voy a matar más guiris, que voy a matar más guiris, que flores tienen mayo y abril, que voy a matar más guiris, que flores tienen mayo y abril. Turistak mundu modernoko bere egunerokotasunaren alienaziotik ihes egiteko esperientzia autentikoak bilatzen ditu. Alienazio batetik beste alienazio batera doan bidaiaria da turista. Merkantzia berriak agertu diren heinean, oinetakoak sortzetik opor paketeak sortzeraino zabaldu da ekoizpena. Jendartei hiperindustrial honetako muturreko lan banaketaren alienaziotik ihes egiteko, turista munduaren osotasuna ulertzen saiatzen da. Bere eguneroko bizitza partzialetik irten eta modernitatea modu integral batean bere esperientzietan txertatzeko. Esfortzu hori baina, alferrikakoa da. Osotasun bat sortzeko saiakera partzialtasunetik bizitzen baitu. Turismoa, klase ertain horien mundu ikuskerako osagai garrantzitsua da, eta ondorioz guztiz ideologikoa. Distantzia geografikoa ezabatzen duen gizarte honek bere barnean pertsonen arteko distantzia handitzen du. Horrela, esperientzia turistikoa simulazio mundu baten txertatzen da. Sakonean engainu bat dago, eta engainu hori da turistak negoziatzen duena. Turismoaren baitan ematen diren erlazio itxuraz objektiboek atzean dauden botere erlazioak eskutatzen dituzte. Bizita turistikoan, gizaki denak berdina dira ikusten dabiltzan bistaren aurrean. Turismoa egiten duten kolektibokoak dira klase feminismoaren alde daudenak, gaztetxeroak, anarko-sindikalistak, veganoak, LGTBI mugimenduaren jarraitzaileak eta baita antidesarrollistak ere. Ezker abertzaleko turistak kolonizazio garaikideen parte bihurtzean kapitalismoaren barneko kontraesan gorpuztuak bihurtzen dira. Armari gabeko indar espedizionarioak.
zerbait apurtuta dago beraien barnean, eta ez askatzea lortu ez dutelako bakarrik, askatzea nahi ez dutelako baizik. Eskuina bertzaleko turistak berriz, koherentzia absolutuan bizi dira. Beraien oporretako praktika guztiz bat baitator munduari buruz duten ikuskerarekin. Kapitalismoaren arrakasta munduaren proletarizazioa den neurrian, turismoak munduko proletalgoak kontaktuan jartzen ditu. Bertan sortzen den erlazio horren oinarria baina, merkatuaren bidezko separazioa izanik, aldez aurretik bananduta dagoen kontaktua da. Komunitateak, kohesio sozialaren eta elkarrezagutza eta laguntzaren instituzio bezala, bide honetan desagertu egin dira. Mundua inoiz baino batuago dagoen honetan, turismoaren zabalkundeak batasun horren izaera bikoitza adierazten du. Ekonomiaren interdependentziaren handitzeak, merkatu logika zabaldu eta komunitateak disolbatu eta gizarte kohesioaren aurka egiten du. Turismoa aldi berean munduaren batasunaren eta separazioaren adierazle da. Turismoak bananduta dagoena elkartzeko gaitasuna du, baina elkartutako horrek bananduta jarraitzen du. Gizaki modernoak bere lantokiko, auzoko, herriko eta familiako erlazioak pobretzen joan diren heinean, urrutiko pertsonen bizitza errealaren gaineko interesa garatu du. Soldatapeko lanean dabiltzan mendebaldarren bizitzaren zentzua hein handi batean, lanetik kanpo dagoenez, denbora libre horrek askatasun sentsazioa ematen die. Inaktibitate horrek ordea, inola ere ez ditu aktibitate produktoretik libratzen. Horrekiko dependentzia absolutua dute. Azken finean, ongi produzitzeko gorputza behar da, eta gorputza funtzionatzeko deskantsatu egin behar du. Denbora librea beraz, sistemaren arrazionalitatearen parte da, eta turismoa langile klasearen erreprodukziorako aktibitatea. Honela, lanetik aske egoteak denbora pasa antolatuen hazkundea ekarri du, baina lanean ostutako denboraren zipitzik ere ezin daiteke aurkitu bere emaitzaren sumisioan. Turistaren bidaiatzeko beharra erraz uler daiteke. Bizi den tokiko kulturak beste kultura batzuetara joatea errazten du. Eta ez bakarrik horretarako azpiegiturak eta propaganda nahikoa ematen dizkiolako. Bere kulturan, bakardade eta asperdura egoerak normalak direlako baizik. Turista, ilusioen kontsumitzailea, desilusionatuta dago, eta ez daki zergatik. Kapitalaren hazkundearen gurpil zoroa. Teknikaren aurrerapenek lana desagerraraztean, lan gehiago eginda konpontzen dena. Zerbitzuak dira gaur eguneko merkantzien distribuzioaren etapa berriko sektorea. Beraz, kontraesankorra badirudi ere, turismoak denbora librea baino lana sortzen du. Ekonomiak oinarrizko beharrak garapen ekonomiko infinituagatik ordezkatu dituenean, pertsona batek bere potentziala garatzeko behar dituen beharrak sasi beharren ekoizpen geldiezin batengatik ordezkatu ditu. Sasi beharren produkzio hori baina, sistemaren benetako behar baten oinarritzen da. Kapitalaren erreinua mantentzearena. Kapitalaren produkzio eta pilaketa etengabea. Turismoa, sasi behar bezala eta kapitalaren menderakuntzaren konplize izanik, zoriontasunetik aldentzen da. Beste tokiak ezagutzera joaten direnak beraz,
autoezagutzatik oso urrun aurkitzen dira. Agian horregatik, turistek turismoa kuestionatzen dela ikusten dutenean eraso bezala hartzen dute kritika. Beraien pertsona guztia zalantzan jarriko balitz bezala. Zentzu horretan ironikoa da, nola joan zaitezke horren urrun zure inguruak ezagutu gabe, esaldi tipikoa beraien inguruak ezagutu, baina beraien burua ezagutzen ez duten pertsonek egitea. Guzti honetan, paradoxa handiena meditazio eta jogaren munduko turisten baitan gertatzen da. Sistema sozialaren menpeko, jarrera politiko eta individualistaren baitan turismo espirituala praktikatzen dute. Gorputz materiala, energetikoa eta gogoa orekan jarri eta segituan beraien esklabo bizitzara itzultzeko. Bitartean, historiak bere inertzia propioa darama. Ekonomiak menderatzen du gizakia eta ez alderantziz. Eta turista direnek historiaren kontrola bereganatzen dutenean, turistak desagertu egingo dira. Ahora la nueva política consiste además en meterse con el turismo. ¿Saben los millones de puestos de trabajo que crea el turismo en nuestro país? El turismo no es solo turismo, es además innovación, que nos hace falta y mucha. Es comunicación, son infraestructuras, es formación. Quienes van contra el turismo extranjero o nacional son los mismos radicales y extremistas que solo saben hablar de fronteras en un mundo que no las tiene y que cada vez tendrá menos. Somos uno de los líderes turísticos del mundo, pero sobre todo somos, y a mucha honra, el país más acogedor del mundo y queremos seguir siéndolo aunque le pese a algunos. Turismoak turistak menperatu ditu, ekonomiak guztiz menperatu dituen neurrian. Espektakuloaren gizartean, garai batean zuzenean bizi zena apartatu egiten da irudikapen batean. Turismoak baina, gauzak zuzenean bizitzeko aukera ematen du, baina bizitzen diren gauzak irudikapenak izaten jarraitzen dute, pantailetako espektakuluaren materializazioa. Turistak bista batekin duen lehen kontaktua errepresentazioen bidez gauzatzen da. Turismoa etxeko sofan eserita hasi eta urteetan etxea apaintzen egongo diren objektuetan, lagunarteko kontakizunetan edo interneteko irudietan geratuko diren luzera begirako ondorietan bukatzen den prozesua da. Turrak estruktura zirkularrak dira eta azken geldialdia abiapuntuaren berdina da, norbere herria. Tartean eszenatokia dago, non turistak bertako espektakuluan parte hartzen duten aktoreak diren. Beraien papera etengabe selfieak ateratzea izan daiteke, edo ez, horrek berdin du. Kapitalismoaren garapenean norbait izatetik, zerbait edukitzera pasatu zen gizakiaren errealizazioa. Gaur egun berriz, zerbait edukitzetik norbaiten itxura ematera aldatzen gabiltza. Bizita turistiko bat gauzatzea, itxurakeria sozialetan parte hartzeko modu bat ere bada. Jendarte modernoan arrosturik dauden norbanakoei tokia egiten die turismoak. Fenomeno hori baina ez da anekdota hutsean geratzen. Kapitalismoa kontsumo artikuluak bere sinbolo garrantzitsuenak bihurtzen dituen ekoizpen modua baita. Eta kontsumitzaileek ondorioz harro erakusten dituzte arropak, kotxeak, pantailadun gailuak edo esperientzia turistikoak.
Guztiak kontaktuan jartzen ditu turismoak, eta beraien arteko munduaren ikuskera postmodernoa konpartitzen dute. Turista nolabaiteko peregrino moderno bat da. Lehen peregrinoen motivazioa erlijiosoa bazen, orain turistena sekularra bihurtu da. Beraz, turistak erlijiosoak izanik ere, aktibitate laiko baten parte dira. Peregrinoek herrialde bat santutegi batetik bestera ibili zeharkatzen zuten bitartean, turistek gaur egun museo bihurtu den munduan alde batetik bestera bidaiatzen dute. Modernoek nolabait badakizkite zeintzuk diren atrakzio eta ikuskizun garrantzitsuak, horiek oso urrun egon arren. Muga estatalak gainditzen dituen adostasun horren atzean, bistaren sakratutasuna dago, non turistak jarrera erritual batekin erantzuten duen. Gauzen museizazioak balio kulturalak suntsitzen ditu esposizio balioen alde. Horregatik, nolabait, turismoa peregrinazioaren kontrakoa da. Izan ere turismoak toki ezak sortzen ditu. Tokia, historia, memoria eta identitate batek sortzen baitute. Eta horiek toki turistikoetan falta egin dira. Bertara joan baino, bertatik desfilatu egiten baitu turistak. Espektakuluaren gizarteak irrikatu behar diren sasi ondasunak aurkezten dituen bezala, iraultzaile lokalei iraultzaren modelo faltsuak erakusten dizkie. Komunista vietnamdarren marxismo-leninismoa Sovietar Batasunaren kopia egitea izan zen. Sovietar Batasunean ja hasieratik Sovieten boterea disolbatu egin zenez eta iraultzak bere helburuak lortu ez zituenez, frakaso errusiarra eredutzat hartzean Vietnamgo iraultza abortu bat izan zen. Iraultzaileen intentzio hoberenak ez zuten ekidin administrazio sozialaren eta hitzaren espezializazio totalitarioaren gaientzea. Horrek ez zien galarazi noski independentzia lortu eta orduko klase zapalkuntzarekin bukatzea. Baina egia ere bada ikuspuntu marxista-leninista batetik sozialismoa lortu ez dutela eta are gutxiago komunismoa. Vietnamen gauzatzen dabilen liberalizazio ekonomikoaren ondorioz, merkantzia partikularrek hegemonia kultural orokorra zeinek duen adierazteko ahalmena dute. Botere erlazioak indarrutsaren menpe ez daudenaren beste adierazle bat da Vietnamgo adibidea. Konkista handienak ez dira armen bidez egiten. Turismoa Vietnamen hazkunde ekonomikoaren zutabe garrantzitsu izanik, ezin bada herrialdearen trantsizio kapitalistarengatik banatu, eta bestalde, trantsizio sozioekonomiko hori mendebaldeko kolonoen aurka galdu duen gerraren isla bada, turista da 21. mendeko kolonizatzaile berria. Horra hor paradoxa, kolonizatuak direnak kolonizatzaile. Turista horien artean baitaude nola ez, euskaldun jatorrazkoak ere.
Turismoaren hazkundeak horren kontrako jarrerak biderkatu ditu, baina mugimendu ustez antagoniko horiek erdibidean geratzen dira Tourist Go Home bezalako kontsignak erabiltzen dituztenean. Izan ere, koherentzia mantentze aldera, Tourist Go Home zaleek txanponaren beste aldearen apologia ere egin beharko lukete. Tourist Come Home. Vietnamen lurra hartzen duen turista ez doa helikopteroan eta ez dauka metraietarik eskuan. Baina argazki kamera dauka, eta metraieta balitz bezala disparatu egiten du. Turistak ez ditu ilotzak ikusten, bizirik geratu ziren gorputz mutilatuak bakarrik. Hamarkada batzuk beranduago, kontziente izan edo ez, turista da Estatu Batuen garaipenaren testigu eta adierazle. Horrek ez die galarazten turista iraultzaileei bertara joan eta bizirik irten zirenak dokumental antituristikoak egiteko grabatzea. Izan ere, onar dezagun, gaur egun turistei burla egiteak nolabaiteko dotorezia intelektuala ematen du. Eta ikuspuntu autokritiko batetik begiratuz, ez dago guaiei kritikatzea baino gauza guaiagorik. Menorkin batzu onditu gure etxin, eta esan zian hori, ostia, hortik egun batzuta. Hemen lepo antzematek, ondigene turismotik ez dara bizi herri hau. Eta jendien izeteko erie, difentiala. Zeba, haingo jendie, daula potor daño turismuin, baino aldi berin jaten horren bat ez zioela. Orduan zioela, amor odio bat, da palpabliala, jendie egin ezin dela, etxein normal, igual. Ostia, antzit dore turista puteu, behan ordu libretan, baina bilardin, lanin daun bilardin, amable egizia zela, ez? Orduan ezin dela menorkin batean lasaion. Etzagin noa jun berdun, baina jun berdi, behan berra jutia mendik bezala, ez? Ez da, baina ez da jarri plantatzen zeba nahi duen jutia. Beak etzagik, beak zego inertzi bat fuerti ez hartute, ondo pasatzio bentzet zoriontasune bilatzo tokiseo daola kanpun, eta kanpo gauze berrizetatik bezala, borre, ez toki huela ezin dejun. Zinberdi toki diferentia, hueldik ze toki. Beak ezin zian hartu kritika bat horri, eta, ostia, zindio itzein egin, biajatziek sortzetun ondorizio kolateralai buruzin, oso zabaldute daola, jende pili gustatzio biajatzio, eta jende biajatzio bezala zio jarri, ja. Eta intokabli ez ere erutxizte. Ize fuola año intokabli. Gaur egunin, amen hori azkenengo berrai bat urtin zabalduek. Era bat hola mundu guztile, kampoa. Internetan garai hontan, ja ez dala biajat, Kote komprobatzie, in situ, ez? Pantailan ikusi egina, juteiz komprobatzea. Bai, olak. Go juteiz, bai, hau ikusi hau. Puntu ematzi, biajatzi puntu ematzi, bastarra guzti puntu ematzi, ani zen genitu, hori guzti, gehiago nauk, ez. Lain bertzau, izetiei, teimer diau, ondo pasau, geureto gilean. Momentuen turismo bukau eta geureto gilean, ez, izen berdi kampoa. Nun aztea kamputa nun ez, hori ere etxo garbi, baino, beste kontinente batea, beste kultura bat, beste, eta gero viaje espaziala gazikoituk, eta ilargilean izenaiz, o nun izenaiz, o tzea ze izenaiz. Arutzo. Izenletxe hori, Deskonezio ja estremoa, Hawking zanak esatezuna, ez? Ja planeta honekin aztu, eta ja espazioa eta beste tokiatzutak. Ondi iztia, tiene un pasa sumarra jutia. Benetan, Somarra kalea pasa. Oto pasago nugela zautza hunde baino. Nein bilet emateziek azkenengo etorkin eta etorkuin jendiek, ikusti dutenin, bankutan kalin deitzeiten natul jator, intozigazioik eta zataipe.
Eta ibili jematen, porque lehen jendio indela 50 urte, ala bizi hemenuan. Baina hori ekonomiatik genizi. Bai, undiu dela ekonomia, favorez, amen. Undiu dela, eta jateko, bi gauze, eta amentxe jendi kalin, bate konsumio bankutan. Bankutan, petriletan, zelaietan, mendiletan, jendigin, jolasien da solasien. Eta bizitze hori dek, eta gure engainen gaitxitxibek. Turismo hasi menuan biarritzen. Europa mailan hori izatea, biarritzen hasi zala. Hasi doan aristokrazia, hasi guan. Aristokrata bat, de repente, uderi pasatzea toki diferente batea jutia. Emeretzi garremendin, o... Baina gauza ikuste horire, basaukekela bere grazizio hartu ingo, jau. Alhambra bat ikusti bere grazizio basaukeik. Danze pasau zan, dandola ibilizin, basauke bere grazizio. Hori proibin berdak, ire diktadora. Bai, ni bai. Momentun bai. Momentun dek... Eta Granadaku bakarra ikusilik hori, dakitxo. O Granada baiarakuk. Mugak, ez dira bat hori, printzipio sentimiento sakonegu dek, bueno, hau bukau. Momentun bukau, tego ikusiko jau. Tregua bat. Turismun tregua bat. Aurten ja bukaindek. Ez ez ungo Granada mozten pasatzea. Alhambra putu hori guztia. Ez deskonetaute bizigaituk. Bai, nola moru dakeun, abi bat hartu etxean noa juteko, ba hoxeti hau. Gau, ijai daukek, lau egun dauzkek, eta ez aguantatzen eure burua oiko tokilen. Hori naturaladek, gizakilengan, o turismun industria sortu igori guara. Puta mierda da. Odio turisteatzea eta imarrei le encanta museuak, talako puta mierdak ikustia. Fijarse sea turista, baina el turista más grande es esto.